Hasi nintzen 4 urtekin, nintzen eskat oso pixka bihurria eta mugitua, eta gurasoek baitxean lasaiago egoteko apuntatu zidaten judora, lagunekin hasi nintzen eta dena, así que hori zen pixkat arrazoia. Hasi nintzen 14pekoan, eskolatik atetzen ginen eta juten ginen jarraian, eta hasi nintzen nik uste txapelketak egin 8-9 urtekin, baina pixkaten bendikan, Gipuzkoa aldetikan. Eta hasi ginen atetzen, euskaldunok ezin genuen borrokak egin Espainia mailan, eta lehen borroka izan nuen 12 urtekin uste dut, Madrilen, lehen txapelketa izan zen Espainiako txapelketa baten antzekoa. Eta hori izan zen pixkat hasi eginela atetzen, izan zen lehenengo infantil mailan, eta hori hortik hasi ginen pixkat Espainia mailan eta kanpoan baita ere txapelketak egiten. Lehenengo urtean izan zen pixkat, entrenatzaileak esaten zidan beti, eta amari esaten zion, banekara maila, egoteko Espainiako txapelketan, garaile izateko, lo que sea, azkenean ez dut inoiz sinisten ez dara. Ez dut borroka egin inoiz, kanpoan, iristeko eta hori sinisteko, ez. Eta lehenengo txapelketan irabazi genuen, eta horrela, izan zen indut infantil, kadete eta junior mailan. Eta normalean beti iritsi naiz finalera, azken urtean ezik. Eta oso konten, normalean oso konten. Ni beti izan naiz 78 kilo, baina gainetik egiten nun. Eta bien arteko diferentzia egian da, ni nintzenean peso pesau, esaten dena. Nintzen besteen artean azkarragoa eta hori, orain 78 kilo azpitik azkarragoa naiz besteak bezain azkarra. Igual indarra edo judo mota dakazun, igual gehiago goitikan egiten duzula hobetikan, esplosibitatea edo zer gauza. Orain nago Valentzian entrenatzen, eman zidaten aukera, joan den urtean jo nintzen urrian, Valentziara, eta orain nago poliki-poliki. Etortzen dena txapelketak eta hori egiten, eta poliki-poliki, orain helburu finko bat ez dakat. Justo, etorri nintzen Hondarribira, lehengo ostiralean, ditut 2 aste oporrak, eta beste urtean zer gaude egunero entrenatzen, ez dakagu deskantsorik. Orduan, 2 astea dakagu deskanso, baina inbarugu hori korrika edo fisikoa egiten dugu, poliki-poliki, ez iristeko gero Valentzia eta gotega zailago ez izatea. Orain oporretan naiz ari dietarik egiten, baina normalean esan dizuen bezala piso bat eman behar dugu, eta piso hortan mantentzeko eta fuerte mantentzeko piso hortan baitakagu dieta. Nik izan ditut orain dakan entrenatzailea da 4. Izagutzen dut, ni 12 urte niturnetikan, eta bera da Gasteiztarra naiz eta Valentzian egon baitare. Eta izagutzen dut beti danikan, eta beti izan du niegan kriston konfiantza. Eta orain izan dudala aukera berekin berriz egoteko, egia da dela pertsona bat ez da oso irekia, baina euskalduna denez ere, euskaldunei digu, ez dakit nola esan, berezitasun bat, gure artean oso ongi ematen gera, eta ni bere gandakat izugarrizko konfiantza bai. Izan ditut, egia esan, beti izan dut helburu txikiak lortzeko, eta adibidez dakat urrian Kopa de Espainia, gero dakat Kampeonato de Espainia eta dena. Orduan nahiago dut jun, poliki-poliki, azkenean askota pasa zait, helburu handiak izatea eta ez lortzea, eta azkenean buruarentzat ere hori ez da ona. Orduan psikologarekin ere lanean nago eta nahiago dut joan poliki-poliki. Judoan, indarra izan baduzu noski, baina judoan ona den pertsona bat da bere aurkakoaren indarra aprobetxatzen dakin bat. Azkenean ez da zu fuertena izatea, da bestearen indarra besteak zugan egiten duen indarra aprobetxatu ahal izatea. Eta teknikoki ona izan da azkenean segunta nola jartzen zeran o lo que sea, ez da ere indarra inbiar den gauza bat. Judan ikuste dagoela oso normalizatua. Espainia mailan egia esan dela mutilak eta neskak, eta kanpoara begira nesketan maila da niretzat, nik uste, eta emaitzen gatik da dena, neskak nik uste ibiltzen direla mutilak baina hobe.
Orduan, agian horregatikan ere, emakumeen papera oso garrantzitsua da. Eta gu azkenean, nahiz da txapelketa batean, neskak nesken kontra egin, edo mutilak mutilen kontra egin, guk egiten dugu denak denen artean. Osea, gure kideak egiten dugu, entrenamendu batean egiten duzu 10 borroka, igual egiten duzu 7 mutil batekin. Osea, azkenean da bien arteko elkarlana. Eta, esaten duena, Espainia mailan ikuste emakumeen papera dela indartsuagoa. Afizioa nik uste azkenean bakoitzak, nire kasuan, nire lagunak nik judoaz banu egiten, nik uste ez dutela izagutuko o gutxi. Azkenean nire kasuan egia da, nire ondoko jendeak bai bultzatzen diala, laguntzen diala eta hori dena. Nik uste bestela judoa ere ez dela oso ezaguna izango, Bidasoaldean niretzat nik uste ez dela oso ezaguna. Eta klubak badaude, Hondarribian da Irunen, eta Hendaian ere badire. Baina ere egon dire arazo dexente, kluben artean ez, arazoak. Eta nik uste horrek egin duena da jende asko binkulatua zegoena judori, pixkat banatu nahi izatea o distantziatu. Nik uste ditu niretzat bi gauz garrantzitsuena, eta nire aizpari beti esaten diot. Azkenean ni erori naiz motoan o lokesea eta judon lehenengo ikasten duzun gauza da erortzea. Ez dut inoiz, ez zurrik hautsi eta ezer. Eta esaten zuena izan ditu akzidenteak motoakin o lokesea, eta ez dut inoiz ezer hautsi. Eta bigarren gauza da azkenean zure kluba, zure taldea da zure familia bezala. Eta nik uste horrek ematen izuna da pixkat disiplina eta respetua. Azkenean elkarlana, zu aurrean dakazun pertsona da zure aurkakoa, baina era berean zuen artean laguntzen zarete. Ez azkenean, adibidez, Espainia mailan nire pixuko hoberena. Kanpora joateko prestatzen ari bada, nik laguntzen ari diot prestakuntza hori hobea izateko. Eta niretzat nik uste dela errespetua eta disiplina. Izan genituen arazo batzuk, Hondarriko klubean, eta egon behar izan nuen 6 hilabete entrenatu gabe ez genekalako non entrenatu. Orduan nintzen pixka bat, triste, ez? Azkenean ez da nik ez nula entrenatu nahi, ezin nula entrenatu. Egiten genuen ondarretan olokesea, baina ez da entrenamendu berdina. Orduan nire entrenatzaileak kubatarra zen, eta esan zian lia joan kubara, han ikusi nola dauden eta dena, eta probatu, esperientzia bezala. Eta joan nintzen kubara hilabete bat entrenatzera, bakarrikan. Eta nik ematen nuen baleta guztia geratu zenan, ikusi nuen bizi dire entrenatzen dute egunero, judo egita dena berdinekin, ez dakate ezer. Eta begudekin hitz egiten, azkenean behaientzat motivazio bakarra da, behaiek irabazten duten dirua, familiantzat eman, jan alizateko eta bizi alizateko. Orduan, nik eman nien nekan guztia, eta bueltan, nik uste nuna zen, onera itzuli eta juda utzi. Porque ja nintzen egoera batean, nintzela ongi. Eta itzuli nintzen, eta hegazkinean pentsatzen, 8 ordu. Pentsatzen, eta nik zaten, hau daude hola, holako egoera eta jarraitzen dute aurrera. Behaien motivazio bakarra, ez gustatzen zaitu eta ez zaitu gustatzen. Nire familiak nigatik jaten du, o lo que sea. Eta itzultzen ari nintzen hegazkinean, batean aldatu nun txipa, eta hori Balentziatik deitu diate 7-8 urteatzean, eta beti esaten ez, Onjarbin ongi nago, lo que sea. Eta iritsi nintzen ostiralean, eta larun batean deitu nun Balentziako entrenatzaileari, eta esan ziren baietz, beti izan ditu dela ateak irekiakan, eta esan nio jungo nintzela ja, porque bestela 2 aldiz pentsatzen manun nintzen jungo. Eta hori astelehenean ja jo nintzen Balentziara, eta izan da berriz, pixkat sartzen. Jo nintzen urrian, eta nago poliki berriz sartzen judoaren munduan. Izan zen pixkat kubara jutea izan zen niretzat, motivazioa eta ilusioa berriz berreskuratzea.